proiektu ikastarua egin nabanean, Kontseilu Erretorian egongo presin, lehendakari orde moruen, denbora gutxin eraman Kontseilu Erretorian, eta egia esan, ikastaruan nik disfrutau egin naban. Segaitxik, izan zalako nola behitzen konexio bat berriro kooperatibismoakin, oso konexio potentia izan zen, eta horregaitxik disfrutia bizkat etorri zen hortik, ez? Eta nola behitzen eremu ezberdin asko jotzen zituen, ez? Ezagutza ere hartzen dozu, historikoki beti daz gauzak ez dakitzunak, eta zentzu bat ematen dio itxe zabitzenari, bai organo baten egotiarren, eta bai bakarrik bazkide izatiarren, ez? Baitxaren nabarmendu kooperatiba ezberdinetako jentiakin bat ditzen dozula, eta emoten dutzu aukera zelan bizi diene gai ezberdinak kooperatibetan ikustia, kontrastatzia, horri buruz berba itxia, egizia zen, igual garai hartan batez be, ni neuen lanien, baina hemen ez gendun horren beste horri buruz berba itxean, orduan disfrutia izan zen niretzat. Nik uste dut hezkuntza kooperatiboa gaur baino gehiago sartu biola gure formakuntza sisteman eta programetan. Bagabitz horretan eta gainera butxu kasualidadez aurreko urteko adituko ikastaroen zabien bi pertsonek egin zuten proiektu bat honen inguruan, nahi dugulako apur bat reforzau edo sakondu gehiago formakuntza horietan, eta nola baitzen bagabitz eta badaz ere beste lankikatea dituen beste formakuntza mota batzun murgiltzen eta sakonauak dianak eta guk asko baloratzen gabitz hori, eta baita ere pentsaten gabiz nola bazkide berrixetan pentsautziaz gain, nola txertatu baita bestion gan, ez? Egunerokotasunean hemen gazenak bazkide ez da izen bat urte, eta ikusitza baita niri aditun gertau jatana, esatezu igual egunerokotasunean nola baitzen espazio horiek sortu behar ditugun, horri buruz berbaitzen dan, eraren baten hezkuntza kooperatibo moruen, ez? Eta orduen oso importantia, niretzako oso garrantzitsua da gai hau.